Eguerdion, Joseba, Santi naiz eta ongi etorri Donostiako tabakaleran dagoen Labe jatetxera. Labe jatetxea Basque Culinary Centeraren proiektu bat da, eta orain dela 2 urte zabaldu zen tabakaleran. Espazioen helburua teknologia eta gastronomia batzea da. Horretarako, teknologia, aplikazio eta startup desberdinak probatzen ditugu. Laben egiten dugun lan guztiok Basque Culinary Centereko ikasleoiak gara, eta guk kudeatzen dugu jatetxea. Gure taldea nazioartekoa da, eta hemen errezeta berriak egiten ditugunean, guztion ekarpenak kontuan izaten ditugu errezeta desberdinak egiteko. Talde gaztearen energia gure plateretan igartzen da. Gure filosofia kilometro zeroko produktuak erabiltzea da. Horregatik, inguruko ekoizle txikiekin lan egiten dugu, baina nazioarteko teknikekin batzen ditugu. Naiz eta gure eskaintzarik garrantzitsuena eta zabalena baskariak izan, gozariak bebai ematen ditugu eta arratsaldean edariak, koktelak bebai dastatu daitezke hemen. Gaurkoan gure plater berrienetako bat aurkeztuko dizue. Ilarrak euskaltxeri papadarekin. Gure ilarrak egiteko hurrengo osagaiak behar ditugu. Lehendabizi, ilar berdeak, papada ondua, krem fresa egiteko krem fresa, piper beltza eta agatza, eta menta olioa egiteko olioa eta menta. Berretarako, menta moztuko dugu, fin-finuan, eta 24 orduz frigorifikoan utziko dugu olioaren barruan. Zaporea transferitzeko. Freskura eta toke ezberdina emango dio gure ilarrei. Eta amaitzeko, lima potxo bat. Hurrengo pasua, papada prestatzea da. Gure kasuan, Lekunberriko euskaltxeri papada ondu bat erabiltzen dugu. Grasa asko dagoelako, haragi apurtxo bat bebai, eta zapore ondua oso ongi etorriko zaiolako gure ilarrei. Laben papada erabiltzen dugu, baina zuen etxeetan irugiarra edo urdai espikoa bebai erabili dezakezue arazorik gabe. Saiatuko gara fin mozten papada. Orain gure ilarrak egosiko ditugu. Horretarako ur gatzatua behar dugu eta gero prestuki behar dugu ura izotzarekin. Ura irekiten dagoenean ilarrak botako ditugu. Ilarrak erabiltzen ditugu kalitatezko produktua delako, sasoikoa eta inguruko ekoizle bati hartzen dizkiogu ilarrak. 3 minutuak igaro dira eta ilarrak urotzean botako ditugu. Horrela, kolorea eta tekstura mantenduko ditugu. Krem fresari, piperbeltza eta gatza gehituko diogu. Honek kremosidadea eta ez neukitua emango dio platerari. Ikusi nola geratu diren gure ilarrak ur izotzan sartu ondoren eta sikatu ondoren. Kolorea eta tekstura bere horretan mantendu dute. Orain, ilarrak papadarekin saltatuko ditugu. Lehendabizi, papada olio apurtxo batean frikituko dugu. Papadea kolorea galtzen duenean, ilarrak gehituko ditugu. Baditugu elaborazio guztiak prest. Oain, enplatatzera goaz. Platerraren oinarrian krem fres krema ipiniko diogu. Krem fresaren gainean, ilarra saltatuak ipiniko ditugu. Ilarrak beroak daudenez, papada desegin egingo da. Platerrari freskotasuna emateko, lima salapurtxo bat eta menta olioa ipiniko diogu. Ikusi duzuen bezala, plater oso erraza da, baina produktuen kalitatea bikain izatea garrantzitsuena da. Itxura darra, Joseba, honelako plater pila bat dituzu zain tabakalerako 5. solairuan. Labe jatetxean. Laster arte!